Bueno, arratzalde hon, ia gabon, ustegun santua dugu. Santua deitzen diogu, egun honetan, Jesusek bere ikasleekin, bere taldearekin, bere azken afaria egin zuela. Agurra, agurtu egin zituen, bazekilako gurutzera zikoa hiltzea. Nahi izan zuen, mai inguru bat, gustatzen zitzaion Jesuseri, mai inguru edar bat lagunekin, agurtzeko. Baina intzun gauz berezi bat, Horregatik daude hemen ikusten dezute, ogia eta arboga. Mai baten egoten dienak, bazkari baten, afari baten egoten dira. Ogia hartu zuen Jesusek, eta hitzun gauz berezi bat. Hartu, zatitu, eta esan, jan. Hau nire gorputza da, ni naiz. Gero hartu eta esan zuen. Hartu eta eran, hori nire odora da, ni naiz. Eta orduan esan zuen gauz oso garrantzia handikoa. Egin ezazute, zuek ere, hau nire oroigarri. Eta egiten dezute bakoitzean, han nagoni. Hori dugu, ostegun santuan ospatzen duguna, eta zer egiten dugu. Hori, adierazteko Jesus beti gure artean dagoela, Eukaristian sagaratzen dugun ogia hemen gordetzen dugu. Hemen gordetzen dugu, hementxe gordetzen dugu, biltzen geranean, Eukaristian, ogi hortatik jateko. Jesus bera gure artean dagoela sentitzeko. Berak indartzen gaitula, bera degula gure bidelagun sentitzeko. Berak esan zigunera. Gordetzen dugu, sagrarioa deitzen diogu. Eta gaurko egunez, ikusten dezuten bezala, oso ornituta, adornatuta hartzen dugu hoizela. Ikusteko, ze garrantzia duen, Ze garrantzia duen, ostegun santukoa, batzuk, zuetako batzuk, jaunartze egingo dezute horten, beraz, jabetu, zer dan benetan ospatuko dezutera. Bestek prestatzen da izate hortarako. Beraz, gabon, eta bian beste pixka bat, zegin dezut.